dizuet aurkeztuko duguna izango da Gabonatako azokie. A ber, da lehenengo aldiz Bermion antolatzen duguna olako azoka bat, eta hau antolatzeko idei etorri jakun, irailen antolatu gendun elkanon inguruen euki gendun egunezala eta antolatu gendun azokie ikusitze arrakastatzu izan zala Bermion, pentsa gendun Gabonatako azoka bat be antolatzie ezala egongo txarto. Orduen hori dalata hasi ginen lanketan, zelan, ze forma edo emon genkion azokiri, eta oraingo honetan pentsa duguna lekuz aldatutie. Lehengoa izan bazan Lameran, oraingoa izango dugu Taraska plazia hartu, Eskoikiz kaletik eta Erreten Lameri hartunde. San Francisco inguru horretan eukiko genduke azokie. Azoka honetan eukiko dugu 25 bat postu. Postu horrek izango dira Gabonatako gauzek saldu ahal izateko, bai gozo gauzie, bai beste mota bateko opariak edo zer dan. Eta eukiko dau alde kultural bat bebai. Alde kulturala Taraska inguruen jarriko dana, eta alde kultural horretan azoka honen berezitasune izango da, Gabonetako panpinak izango ditugu, eta pertsonaia mitologikoak izango ditugu. Eta horrek apurtzuek girotuko dau Gabonatako kutsue emonez, eta uste dut erakargarrize izan daiteken ekintza bat izan daitekela, eta hasieran esan duten moduen irailen izan zan azokiek eukieban arrakastiegaz, espero daigun orainguen be arrakasta bardine edo antzekue izatie. Bermiotarrok disfrute daigun azoka horretaz, eta zelan ez, kanpotik be etorri daitekena gustoku izan daizen, eta torren antzako. Honetaz aparte, egongo dira bebai umien karrusela eta noria bat. Eta trena eukiko dugu, herritik ibilbide bat egingo duena, printzipioz Lameratik urtengo leuke, eta herritik egingo leuke ibilbide txikitzu bet. Azoki zabalduko litzateke, azoki izango da 8, 9, 10, 11, ez da hitze hasieran egunek esan badotez, eta zabalduko litzateke goizeko 11. Orduen, orain zehaztasun gehiago emoteko hemen daukagu Asier, eta azokari buruz, berak emongo deuzkuz zehaztasun gehiago. Bai, azokaren ideia izango litzateke, Bermeoko Gabonak hasiera ematea izango litzateke, eta horregatik azoka hau antolatu egin dugu, eta hortik Gabon dekorazioa jarriko dugu konbentoren inguruan, eta gero esposizio mitologiko bat izango duguan, non Mari, Lamia, Basajaun, Zorgina, Altzagorri, Tartalo, eta gure pertsonai mitologiko horiek eta infamatuak, eta baita ere Gabonetan, familia guztiak ikusiko aukera izango dugu esposizio horietan. Eta baita ere, Beleneko
figura ezberdinak jarriko dira eta dekorazio ezberdinak jarriko dira merkatuaren zehar, eta hori izango litzateke ezberdintasun garrantzitsuena. Eta gero familia inguruan egurrezko noria eta karrusela jarriko dira handik, eta azokan agertzen diren produktua denetatik izango dira, bai taloa, bai turroiak, bai ardo beroa, bai gazta, opariak izateko erosteko hainbat gauza egongo dira baita ere. Gabonetan dastatzen ditugun produktua gehien bat, eta hori izango litzateke proposatzen dugun aukera, lehenengo urtea izango da, baina espero dugu denborarekin herriko fererik importante bat izatea.